wanna chase highs when I'm I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. We're never coming down, never. Egunon guztioi, Aiarako biran gaude, 35. edizioan, eta egun zoragarria txirrindulari zaleontzat, gozatzeko Aiarako bira, Siberiar Penintzulako etapako frogarik entzutetzuena, eta gaurkoan Orozkoko baiaran irtera duena, eta Aiarako bihotzeraino doana Madariaraino, eta oso zirkuito ederra dekogu gaurkoan, zuzenean ikusten dugu tropela Orozkotik ateratzen, momentuz lasai oso zirkuito ederra dute gaurkoan, sigizagatzua, eta hainbat muinotxoekin etapa bizia aurre ikusten dugu gaurkoan, eta noski Madariako bukaera izugarria izango dugu, oso sprint batean, nire ustez gaurkoan eskapada bat jozteko aukera ederra izango dute gure etorkizuneko txapeldunak, gogoratu kadete mailako Iberiar Penintzulako etapaz ordekako frogarik haundiena dekogu hau Aiarako bira 35. edizioan, ongi etorriak guztiak. Again, don't wanna chase highs when I'm too worn out, so I'm never coming. Esan bezala tropela luze eginda, pedal kolpe ederrean, Orozkoko herria inguratu dute, eta orain Bergantzarantza abiatzen dira. Gaurko etapa, bigarren etapa hau, ekialdetik mendebalderantza doana, 48 kilometro eta 100 metrokoa, eta dagoeneko tropela, euren erritmoa markatzen, lasai, buelta bat egingo dute Orozkotik berriz, txirrindulari zaleok, txalotu ditzagun Iberiar Penintzula osotik etorritako txapeldun handiak, etorkizuneko txapeldunak ditugulako gaurkoan, laster batean errepasatuko ditugu ze talde parte hartzen duten, eta bitartean Burruskaletik, Orozko barnan tropela, 200 txirrindulari inguruko tropela dekogu gaurkoan, edizio horretan, gogoratu 35. edizioa dugu ala hau, Aiarako biran, eta ze ikuspegi ederra, Gorbeiarena, Itxinarena, Orozkon gaude, Gorbeiako magalean, leku miresgarria, Orozkoko udalaren babespean antolaturiko etapa hau, Aiarako biran, Aiarako txirrindularitza elkarteak eta Arabako federazioak bultzaturiko kadeteen mailako froga entzutetzu haundi honetan. Paso txiki bat egingo dugu gero atzoko etapari, atzo lehenengo etapa
Laudion antolatu zen, eta aldapetako sprint berezi horretan, bost txapeldunen artean erabaki zen lehenengo etapa. Atzoko etapan Dario Jimeno, Gran Canaria timeko txapelduna izan suertatu zitzaigun esprinean, eta boskote batean erabaki zen atzoko sprint aldapatzu hori, oso esplosiboa. Manuel Cáceres magisakoa, Álvaro Hernández, Pascual Retenarmento taldekua, Aimar Martín Aranako Ford Taller Modernokoa, eta noski gure Luyando Ganzedoko taldekoa Ibai Colmenero boskote horretan murgildurik egon zen. Zubi aurretik pasata dokogu tropela, txalo handi bat txirrindulari hauentako Iberiar Penintzulatik etorritako 200 kadete ditugu gaurkoan, eta noski badakogu Aiaraldean talde potente bat, Luyando Ganzedoko gazteak ditugu herrian gaurkoan askok eta askok ezagutzen dute, bai Orozko zein Madaria, beraz kontuz, ziur nago eurak egongo direla oso prest antolatzeko gaurko eskapada, luze ikusten dugu tropela. Dena den egun ederra dekogu gaurkoan, txirrindulaz gozatzeko, Madari Arantza gentozela ikusi ditugu txirrindula zaleak bizikletarekin bueltaskak emoten, eta ziur nago errepidean zehar zaleak izango ditugula txalotzen. Arako biraren bigarren etapa honetan antolatzen ari den ikuskizun ederrau. Erpasatuko dugu zelako talde parte hartzaileak ditugun aurtengo edizioan. Aiarako Luyando Ganzedo, Aiarako taldearaz aparte, Arabatik, Dekon Zagurain taldea dekogu, Bizkaitik Bake Team, Gipuzkoatik Bolintxo Kindegi Lana, Bizkaitik berriro Kafe Dromedario, Flotamet, Salamankatik Caja Rural Salamanca EKT, Cantabriatik Camargo taldea, eta bebai Korbataz Pindal, Zaragozatik Ekotisa Klinika Dental Jimenez Olite, Leondik Emiko Erbi Benbibre, Bizkaitik Zornotzatik FB Informatika, Arabatik berriz Ford Garaje Moderno taldea, Aranakotko taldea, Bizkaitik Gastronomia Baska, Liftra Rosmil taldea, Kanaria Irletatik Gran Canaria Bike Team, Alakantetik Grau Pascual Xaxun, Salamankatik HID Pinturas Ciudades Salamanca, Cantabriatik berriz Ikar Auto, V6D Torre la Vega, Valenciatik Ikaskola TXAL, Respetaz el 1,5 taldea, Zaragoza Impotusa, Zaragozatik etorriteko taldea, Arribatik berriz Inbitek Iturribero, Cantabriatik Logos Ferrenor Team, Bizkaitik beste talde historiko bat, Loiu Gela Pedagogikoa, eta Loiu Mat Punta Galea. Noski esan bezala Arabatik Aiaraldeko txapeldunen taldea, Luyando Ganzedo taldea, Salamankatik Magisa Guijuelo, Cantabriatik Multiogar Cantabria, Valladolidetik Norimber Impalak, Asturiasetik Quesos Laperal, eta Samuel Sánchez MMR Cycling Academy taldea, Tenerife Birclass, Tenerifetik, Reported EZ Magro, Madrildik, eta noski Madrildik Kosladatik bebai, UC Koslada Motor Jam,
eta UC Fuenlabrada Cadetes. Eta azkenengot, Victor Astacio Maccabi PC Box taldea Ciudad Realdik. Bueltan dekogu tropela Orozkotik pasan, beraz beste aukera bat Orozkoko zaleontzat txalotzeko kadete mailako tropel ederrau 200 txirrindulari zozatutakoa 35. edizio honetan Aiarako bira txalotu mesedez Iberiar Penintzulatik etorritako etorkizuneko txapeldun hauek 200 txirrindulari zozatutako taldea, ze egun ederra, egun on guztioi Orozkotar zaleok. Orozkoko udalaren babespean antolaturiko Aiarako biraren bigarren etapa honetan
Beno, bueltan gara berriz hemen Orozkotik pasa, zubi aurretik utzita eta dagoeneko tropelaren agintetik eskapatzeko nahian lehenengo txapeldun bat dekogu, pizkatxo bat erritmoa arintzen. Gaurko etaparen adierazle bezala oso zirkuito ederra dago, Euskal Herriko ekialdetik mendebalderantza zeharkatzen duen bigarren etapa hau, 35. edizioa dugu Aiarako bira Orozkotik Madariaraino doana. Eta lehenengo zaleak Madariatik prest ditugu, egun zoragarri honetan ikusteko zelako maila antolatzen ari den. Iberiar Penintzulatik etorritako 200 txirrindulariz osaturiko tropela, Aiaratik barna ditugu. Gaurko bigarren etapa honetan, atzoko lehenengo etapa gogor horretan Laudio inguratzen zuena. Atzo giro negutiar geneukan, hotza, euritsu eta mendipuntetan elurrez zorniturikoa, baina gaurkoan udaberria agintzen dugu eta txirrindulaz gozatzeko egun zoragarria dekogu Aiaran. Aiararen sekretuak, Aiararen errepide zigizagatzuak eta paraje ezin hobeak ezagutzeko aukera ederra dugu Aiarako biran. Gogoratu Aiaraldeko txirrindularitza elkarteak eta Arabako Federazioak antolaturiko froga honetan 35. edizioa duela Aiarako biran 6 etapas osaturikoa eta aurten beste behin ere 200 txirrindulariz osaturikoa. Izugarria da Iberiar Penintzulatik etorritako 200 txapeldun hoien ekimena. Eta gaurkoan, igande goiz eder honetan, dagoeneko tropela hauzteko intentzioarekin eskapatzeko batzuk ari dira saiatzen, tropelaren agintea zapuzten eta animatzen dagoeneko Orozkotik at dugun etapa. Orozkoko inguru, hiribilduari 3 buelta eman ostean, horatu bigarren etapa hau 58 kilometrozkoa dugula, eta dagoeneko Berganzarako bidean ditugu gure txapeldunak eta tipitapa ikusiko dugu ea taldetxoren bat antolatzen den edo aldiz bakarkako lanetarako eguna dugun. Dena den oso zirkuitu berezia dago antolatuta gaurkoan, Orozkotik Berganzarako bidean, Lezama, Amurriotik pasa eta gero noski Madariarainoko bide ederra, Maroñoko urtegitik gora doana. Egun benetan zoragarria eta txirrindulari zale moduen aukera paregabea bizikletarekin ateratzeko, kafetxo bat lasai hartu eta itxoiteko kadeteen mailako tropel ederra hau. Recordar que estamos en la segunda etapa de la Aiarako bira, 35ª edición, y hoy desde Orozco hasta Madaria, en una etapa que va de este a oeste, cruzando Ayala, y bueno, veremos qué depara este circuito tan bonito, tan de cicloturista. Recordad que ayer en la primera etapa, en el sprint de Aldapeta, un quinteto peleando por esta primera etapa de la 35ª edición de la Aiarako bira, donde se proclamó vencedor Darío Jimeno del Gran Canaria Team, pero estuvieron a la par con Manuel Cáceres del Maguisa, Álvaro Hernández del Pascual Retamianto,
Aimar Mantín de la Aranaco Ford Taller Moderno y, como no, la promesa local Ibai Colmenero del Luyando Gancedo. Eskapaturik dekoguz, lehenengo pasotik, Mark Lira Leo, 44ko zenbakiduna, 144ko zenbakiduna Oyer Puente Frutos, eta 586ko zenbakiduna Bruno Aletziguerra Cimiano. Eta Orozkotik atera eta tropela Arbaizarako bidean dekogu, Orozko oso baiara luzea dugu, auzoz eta Elizatxo osaturiko baiara ederra, eta tipi-tapa tropelaren agintetik iesi. Lehenengo txapeldunak dekoguz jozten eguneko lehenengo eskapadak, eta ze ederra den ikustea, zaleak errepide ondoan, errepide bazterretan, gure txapeldunak Iberia Arosotik etorritako 200 txapeldun horiek txalotzen. Ikusten da gaur txirrindula zale ondako egun zinobea geratu dela, eta noski plan ederra, gazte zeinen heldunentzako, aiaran zehar eskapadatzo bat egiteko bizikletarekin eta bide bazterrean geratu eta animatzeko Iberiar Penintzulatik etorritako kadete mailako etorkizuneko txapeldun hauek. Gogoratu 200 txapeldun, 200 kadete zozaturiko tropel mardula dekogula gaurkoan, aiarako biran gaude. Euskal Herriko Mendebalde Basati honetan, 35. edizioan, ikusten dugu lasaitasun puntu bat tropelean orain, lehenengoko eskapada antolaturik, dirudi tropelak utzi egin diela, pixkatxo bat bidea egiten, ikusita erasoak antolatzeko lekuak egongo direla. Gogoratu bigarren etapa honetan 58 kilometroz osaturikoa, 58 kilometro dituztela aurretik, eta hiru buelta emon ostean, Berganzarako bidean doazela, Laister batean tropela Orozkotik aterako da, beraz, esker mila Orozkoko udalari antolatzen laguntzeagatik, bigarren etapa hau beti bezala. Eta plazerra da, betiko moduen, Itzinako puntak ikustea eta Gorbeia aldeko mendiak ikustea, Orozko arana, zoragarri honetan, eta ze errepide ederrak daude nortik, bizikleta zibiltzeko. Bezala, lehenengo eskapatuak, iez egindakoak, Orozkotik ateratzen eta agur ezaten diogu aiaraldeko Bizkaiko alde honi, Araban murgiltzeko,
Berganzarako bidean, Baranbiorako bidean, hor Berganzako dorrean eskumara egingo dute, eta murgilduko dira, esan bezala, Lezamarantza. Tropel nagusia Orozkotik iez eginda, beraz agur Orozko, pasa egunon. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. When I'm too worn out. So I'm never coming down. Never coming down. Never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. Esan bezala Orozkotik iez eginda dugu tropela eta zarako eta ze egun ederra, Aiar aldean zehar ibiltzeko bizikletaz, txalotzeko kadete mailako frogarik izugarri indartzuenean, Iberiar Penintsulatik etorritako 200 txapeldun horiek, eta orain pasatzen Berganzako dorretik eta Lezamarako bidean gure iez egindako txapelduna, 48 kilometro bigarren etapa honetan, eta txapeldunen antzean dana berak egin nahi du, bidea erakutzita eta tropela lasai asko, minutu erdi bat izango du aurretik eginda, eta tropela usten, jakindaren ganean egonda badakielako tropelak, oraindik badaudela lekuak non antolatuko bestelako erauntzi bat, bestelako erritmo kolpe bat emoteko, gaurko etapa ederra zikloturisten zirkuito ohiko bat dekogu, Orozkotik Madariarako, Orozkoko buelta, baina noski, kadete hauek bestelako erritmo batean egiten dute, ikusiko dugu ze bataz bestea josten duten gaurko gure txapeldunek. Gogoratu, Aiarako biran gaudela, 35. edizioan, Aiarako txirrindularitza elkarteak, Arabako Federazioak, eta noski, Aiarako udalek lagundutako eta antolaturiko kadete mailako froga entzutetzu honetan, 6 etapaz osaturikoa, eta Laudioko estreinoko etapa horretan giro negutiar izan genuen, hotz euria eta haizea nagusi izan zen etapa horretan, esprinean bukatu zena, aldapetako sprint motz baina bortitz horretan, gogoratu Dario Jimeno izan zela nagusi lehenengo etapa horretan, erakutzita zelako pedal kolpea izan duen, atzo entzun genion zelan, zalantzati etorri zela aurtengo ediziora, aurreko astean gaixorik egon omen zelako, baina hala ere, buelta eman dio izugarri, eta gaixotazunaren keriak alde batean utzirik, txapeldunen antzera bueltatu zen, esprinean nagusitzen, boskotean heldu ziren hoiei, aldapetako esprine horretan, gogoratu, Gran Canariako Dario Jimeno gaiendu zela, eta pare-parean izan zituela, Magisako Manuel Cáceres, Pascual Retamianto, Álvaro Hernández, Aranako Ford Taller Moderno, Aimar Martín, eta Baiarako txapelduna Luiando Gancedoko Ibai Colmenero.
Saludar también a todos los espectadores que estáis siguiendo por streaming la etapa de la Yarako-Bira, segunda etapa de la 35ª edición de la Yarako-Bira. En este caso recorriendo Ayara de este a oeste, partida en Orozco, en Vizcaya, a los pies de Itzina, macizo de Gorbea, un día espectacular para disfrutar de la bicicleta. Y terminando a los pies del Unguino en Madaria. Un placer, aquí en día primaveral, disfrutando del sol, disfrutando de la nieve en el Tologorri, en el Unguino. Día espectacular hoy de ciclistas. Hoy muchos aficionados habrán salido por todas las carreteras de Ayala, dar una vueltita, tomar un café y esperar en las cunetas a este gran pelotón que compone y que está dispuesto a darlo todo en esta 35ª edición de la Yarako-Bira. 200 ciclistas, campeones futuros sin lugar a dudas, y que demuestran una condición física envidiable en esta 35ª edición. Algunos conocidos de pasadas ediciones, y un placer ver el joven talento y la cantera que hay en todas las comunidades autónomas, 200 equipos de toda la península ibérica. Un placer dar la bienvenida a todos los aficionados que están apoyando a estos jóvenes en su desarrollo como futuros campeones. Es de verdad bonito verles en la etapa de cadetes, teniendo en cuenta que a muchos de ellos les hemos conocido en escuelas ya, y bueno, eso es impresionante la progresión tanto física como técnica que tiene. Bueno, ikusten dugu dagoeneko taldetxo bat Lezamarako bidean, 2-6 kote bat irekitzen lasterketa gaurkoan, Laister batean Berganzako jauregitik pasatuko dira, eta Lezamatik bidekotik hor badekute sprint bat eta igoeratxo bat puntuagarria dena, eta beherantza joango dira Amurriorantza. Oso zirkuito ederra, gaur txirrindulari zale ondako, plazer utza da bizikletarkin ateratzea eta ikustea gure etorkizuneko txapeldun hauek. Ayarako biran 35. edizioan, bigarren etapa Orozkotik Madariaran. Eta, bueno, dagoeneko zenbait zale ditugu hemen Madariako sprint malkartzu honetan. Plan ederra, zuendako bebai, internetez ikusten bazaudete, hurbildu oraindik denbora duzuelako Madariaraino etortzeko. Ikusten dugu mendilerro guztia zuri-zuria, atzo eta eren eguneko elur maluta ez urnita urikoa, ederra dekogu mendilerroa, eta hemen Ayarako bihotzean zain ditugu zaleak txalotzeko bigarren etapa hau. Bigarren etapa honetan nor izango den garai esan bezala, lehenengo seikotea tropelaren agintea hauzten eta Berganzako jauregitik pasa dira dagoeneko. Orain bidekorantza joango dira, orain ezker egiten dute, noski Lezamako zaleak hor txalotzen iez egindako seikotea. Ikusiko dugu orain bidekoko sprintean nor gailenduko den, luze eginda, badakite oraindik seikote honek 29 kilometro pasa aurretik dituztela. Gogoratu gaurkoan 58 kilometroko etapa dutela, Orozkoko Baiaratik, Itzinako itzaleatik, Madariaraino, Madaria hemen Maroñoko urtegitik goiti eta Unginoren magalean dekogun bazeliza eder honetan. Ikusiko ze gertatzen den, oso errepide estua, zigizagatzua eta penditza handikoa dekogu. Beraz ikusiko iez egindakoak edo aldiz sprint batean
txapeldunen antzera erabakitzen den bigarren etapa izugarri hau. Ederra da ikustea bide bazterrak, jende osaturikoa, zenbat zale lezamatik, zenbat zale bidekotik, txalotzen Iberiar Penintzulatik etorritako kadete mailako talento gazte hauek, 200 txirrindulariz osaturiko tropela, esan bezala, 35. edizio honetan Aiarako biran 3 asteburutan banatzen den etapako froga hau, kadete mailako Iberiar Penintzulan frogarik garrantzitsuena dugu Aiarako bira eta plazerra ikustea, etorkizuneko talento guzti hau Aiaran zehar, zelako gonbite ederra, Iberiar Penintzulatik datozen zale hondako, badakigu eurak oso gustora datozela, eta gube bai eurak ongi etorri egiten diegu urtero, Aiarako txirrindularitza elkarteak eta Arabako Federazioak antolaturiko froga eder honetara Aiarako bira. Parece que el grupeto, el sexteto, está entrando en una dinámica de colaboración. Han pasado ya el sprint de Videco y están intentando abrir camino. Esta dictadura que marca el pelotón. Llegan 23, 24 segundos de ventaja al pelotón y se dirigen hacia Amurrio una vez pasado el sprint de Videco, intentando abrir camino en lo que va a ser seguro una etapa explosiva, una segunda etapa de la Aiarako bira. Recordar que esta 35ª edición de la Aiarako bira comenzó con una etapa circular en Laudio, con un gran sprint en Aldapeta, que terminó en 300 metros al un 11%, con las pulsaciones a 1000 y un gran sprint donde se impuso Darío Jimeno del Gran Canaria Bike Team a un quinteto que, bueno, estuvo a su zaga, compuesto por Manuel Cáceres del Maguisa, Álvaro Hernández del Pascual Retamianto, Aymar Mantín del Aranaco Ford Taller Moderno y, como no, nuestro chapeldún local, Ibai Colmenero del Luyando Gancedo. Esan bezala seikotea Zamamesetik behera bidea egiten, antolaturik eta lan egiten euren artean, oso itxura ederra dute, saiatzen ari dira pedalkolpe pixka bat, kolpez kolpe aurrera egiten, eta minutu erdi hori ea jorratzen duten, momentuz tropelak uzten, baina kontrolpean izan da seikote hori. Jakinda, emetik aurrera bestelako parajeak izango dituzela erritmoa handitzeko eta noski antolatzeko ziurrena iez eginda ailegatuko diren bukaerako talde hori. Larrinbetik bera dekogu dagoeneko, Larrinbeko Eleizatik pasata, seikotea eta handik minutu erdira tropel osoa. Eister batean Amurriko sarrerako rotonda horretan izango ditugu, beraz gogoratu internetez jarraitzen bazabiltzate atera kalera, bide bazterretara eta txalotu kadete mailako etorkizuneko txapeldun hauek Iberiar Penintzulatik etorritako 200 kadete ditugulako aurten Aiaraldeko 35. edizio honetan. Plazerra ikustea Amurrioko zalegoa txalotzen seikote, iez egindako seikote hau, Amurriotik lehenengo paso honetan
Luiandorantza doazela, Zaratzorantza doazela, eta laizter batean tropela gainean dute, minutu erdi bat, jorratzen ari direlako, seikote hau tipitapa aurrerantza, ia Orozkotik iez egindatik jozi egin den iez hau, baina ikusiko dugu zelan bukatzen duen, zelako bukaera duen bigarren etapa hau. Atxoko etaparen ostean, laudio, aldapetako esprino bortitz horren ostean, gaurkoan lineako etapa klasiko bat dugulako Orozkotik Madariara. Eta non dago Madaria, hau da Aiaraldeko bihotza, Marroñoko urtegitik gorantza, eta noski mendilerroa ikusirik, plazer ederra, hemen zaleontzako gaztet zeinen heldu, dagoeneko koloreztatzen beida bazterrak, eta etorriko zaizkigu noski txalotzen Iberiar Penintzulatik etorritako kadete mailetako talenturik onena. Aurten gonbidatu bezala, Turkiako selekzioa dekogu, eta dagoeneko bigarren etapa hau animatueko nahian daude, seikote horren parte dikogu bebai Turkiatik etorritako talde hau, beraz ongi etorria guztioi. I'll never be this dumb. I'll never be this dumb again. We're all idiots, everyone. We're all idiots, everyone. But we sure know how to have some fun. Oh, we're all idiots, everyone. We're all idiots, everyone. Benota talde txoga horrerantza doa eta dagoeneko tropelarekiko minutu eta 10 segundu, eta Turkiako txapelduna gaien batzeko sprint honetan, Zaratzoko sprintean Turkiako txapelduna gaiendu zaigu, eta sprint horren ostean beste behin ere taldetxoa zaikotea antolatzera, eta kolpez kolpe ea aurrera egiten duten Orozkotik irtendako bigarren etapa honetan, dagoeneko minutu eta 10 segunduko aurrerapena dutena. Eta egun ederra pixka bat etorkizuneko txapeldunen talentuaz gozatzeko hemen Aiaraldean, Aiarako biran 35. edizio honetan. I'm never coming down, never coming down, never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, to my altitude, yeah, you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. We're never coming down, never coming down, never coming down again. We will be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Broken people flying like heroes all around town. Eta Zaratzotik dekogu tropel nagusia, ederra da ikustea handik bebai mendilerroa guztiz elurturik. Aiarako biraren bigarren etapa honetan 35. edizioan Orozkon izan duena irtera, eta Aiara aldean, Aiarako udalak lagundutako etapa honetan Madarian duela bukaera. Hemen
Turrigorri eta Unginoren itzalean guztiz elurturik, Maroñoko urtegitik gorantza, Madariako baseliza dugula, eta plazerra hemen lagundurik gaudelako hainbat zalengatik, etorri direnak txalotzera, bigarren etapa honetan gaienduko diren kadete mailako txapeldunak, Gogoratu atzo izan zuela lehenengo etapa Aiarako, 35. edizioko Aiarako birak, eta Laudio inguratu zuen etapa horretan, aldapeteko sprint horretan, 300 metroko eta 111 pasatzoko penditza zuen sprint bortitz horretan, gaiendu zela Gran Canariako Dario Jimeno, txapeldunen antzera. Eta eurekin batera, Manuel Cáceres Magisakoa egon zela, Álvaro Hernández, Pascual Retamiantoko taldekua, Aimar Martín Aranako Ford Taller Modernokoa, eta noski Ibai Colmenero Luyando Ganzedoko Aiarako taldekua. Orain konektatu bazarete, jakizue bigarren etapan gaudela, 35. Aiarako biragan gaudela, eta Orozkotik datozela, eta zeikote bat aurrean dugula, minutu eta 10 segundoko azkenengo referentzian, tipitapa gorantza doan diferentzia horrekin. Eta Zaratzako buelta eman ostean, beste behin ere, Amurriorantza datozela, eta zeikote bat dugu, hor bidea jorratzen, eta antolatzen gaurko etapa berezi honen bukaera, ederra, oso etapa, iez bat antolatzeko oso etapa ederra, errepide estuak, zigizagatzuak, eta muino batzuk, erritmoa tropelaren agintea apurtzeko, aproposa. Eta tropela saiatzen, utzi die ateratzen, Orozkotik ateratzerakoan, utzi die jorratzen pizkatxo bat kontrolpean izan nahi zuen iesa. Baina, ikusi ditugu bidekoko esprinean, zeiko teori antolatu direla, eta hasierako minutu erdi hori bikoiztu dutela, eta oso ongi ari dira elkarrekin lan egiten. Ikusiko dugu orain Lezamarako bueltan, Zaratxotik sartu direla, eta ikusiko dugu orain errepide estu hauetan, ea distantzia hori haunditzirik baduten, errepide hauek saiak dira tropelarentzat, euren agintea markatzeko, beraz, zeikote hori badu bidea oraindik bigarren etapa honetan, tropelaren aginte hori zapuzteko. Hortze dekogu tropela Larrinbetik, San Mameserako bidean, horatzek aldetik oso bide estuak, eta orain tropelaren lanak nahiko zaila, izango du tropelak orain bertan bera uzteko zeikotearen, iez egindako zeikotearen lanak. Luze eginda zeikotea, ondo lan egiten elkarrekin eta bidea egiten, tropelaren agintea bertan bera uzteko. Azkenengo erreferentzian zuten minutu eta 10 segunduko tartea, bigarren etapa honetan gogoratu Orozkon izan duela irtera.
Oroskoko udalaren babespean, eta orain ari direla pasatzen San Mamesetik, San Mameseko baseliza, eta noski ohikoa den bezala, sali inguraturiko bide bazterrak ditugu, gure txapeldun hauek txalotzeko. Seikote bat dugu hor iaz eginda, esan bezala kadete mailako txapeldunak ditugu Iberiar Penintzulatik etorritakoak, eta aurten berezitasun moduen bai Turkiatik etorritako selekzio bat dugula, eta gaurko protagonistak ditugu, Zaratzako esprinean gaiendu direlako. Eta seikotearen lanak bukatuak ditugu, hemen hirukote bat hausten, seikote hori zena, Amurriorako bidean, Larrinbetik behera doazenak, eta ordekako lan hori antolatzekotan. Bigarren pasoa izango dute orain Larrinbetik beherantza. Laizter batean Amurreko irterako zarrerako errotondan ditugu, hortxe bertan, eta noski beste behin ere saleak txalotzen Aiarako biraren bigarren etapa honetan beste behin zaleak koloreztatzen eta txalotzen kadete mailako etorkizuneko txapeldun hauek. Dagoeneko Marki Janarantza abiaturik ditugula, tropelaren agintea bertan bera utzita, Oroskotik iez egindako auzat bat geneukan, eta bidekoko esprinetik seikote bat osaturik batzegoen, orain euren adosteak bertan bera geraturik, eta hirukote bat dukogu iez eginda, minutuko tarte horrekin, eta bitartean tropela San Mameserako igoera horretat euren lanak antolatzeko guran, baina San Mameseko igoera hori oso estua da, eta tropel batentzat abantail baino kaltea da, baina Laizter batean tropela antolatuko da, Larrinbetik beherantza, eta errepide zabal izango du bere pedal kolpea antolatzeko. Beraz, nor baino nor izango ditugu, beste behin ere, hirukote hau, ausarten hirukotea, 52 segunduko tartea duena, eta ia 200 txirrindulari osaturiko tropel mardul eta kolore anitzekoa. Esan bezala, orain Marki Janarantza doaz.
Bueno, eta Marki Janarako bidea, Namurrotik iezi hirukotearen lanak bertan bera geratu dira, eta beste behin ere seikotean ditugu. Horrela egin dute seikote moduen euren tarterik handiena, Orozkotik ies eginda, gogoratu orain arteko tarterik handiena, minutu eta 10 segundukoa izan dutela, Aiarako biraren bigarren edizio horretan, eta bueno, dagoeneko hemen helmugako irudiak ditugu, Iturrigorri eta Unginoren itzalean, guztiz elurturik ditugun mendilerroko mendi deigarrienak, eta hemen Madarian gaude, Aiarako bihotzean, Aiarako udalari ezker, etapa helmuga hau, etapa helmuga eder hau, Aiarako bihotzean, Maroñoko urtegiaren gora, eta Madariako ermitatik, baselizatik, gorantzako sprint aldapatzu horretan. Eta ikusten ari ganenez, iez egindako taldetxo bat ari da tropelaren agintea zapuzten eta jorratzen bigarren etapa hau, 35. Aiarako bira honetan. Atxo, laudio lehenengoko etapa horretan, aldapetako sprint bortitzean, 300 metroko sprint oso aldapatzuan, gogoratu 11,8ko penditza zuena, eta bertan kanariar bat izan genuela txapeldun, Dario Jimeno, Gran Canaria Bike Teameko txapelduna gaiendu zen. Eta gaurkoan aldiz, Orozkotik Madariarako bigarren etapa honetan seikote bat bidea jorratzen. Eta gogoratzen dizuegu, Iberiar Penintzulatik etorritako txapeldunak ditugula, eta aurten Turkiatik etorritako selekzio bat dugula, eta gaurkoan protagonista ditugula, seikote horretan 2 txirrindulari sartutna. Eurak izan dira gaiendu direnak Saratzako esprinean, eta beste behin ere, seikotean, bidea egiten, gogoratu bigarren etapa hau 58 kilometroz osaturikoa, eta dagoeneko Markijanan ditugula, iez egindakoa, eta handik minutu batera gutxi gora bera tropela. Tropelarentzat pixka zaila izan da Zamameseko igarobide horik, errepide estuak, ederrak sale ondako, baina tropelaren agintea antolatzeko, tropelaren lanak antolatzeko pixka zaila, eta orain aldiz Larrinbetik bera, tropelak, bestelako erritmo bat markatu behar du, kontrolatu nahi badu bigarren etapa hau. Eta dagoeneko zalegoa hemen Madarian, badago txirrindulari gazte zuzaturiko taldetxo bat, hemen zergatik handik 2 edo 4 urtetara etorkizuneko partaideak izango ditugulako Aiarako biran, bera eskoletako txirrindulari gazteak ditugula hemen, eta bestelako zalegoak, Aiara osotik etorritakoak, Madariako helmuga honetan. Bueno, hemos visto que en esta segunda etapa ya el pelotón se está intentando organizar y romper el trabajo que ha organizado un sexteto inicial que se consiguió organizar para el sprint de Videco. La mayor diferencia de ese sexteto, en el que tenemos 2 protagonistas de la selección turca de cadetes, ha sido de 1 minuto 10 segundos. Y si bien al paso por San Mamés, pues para el pelotón era un poco complicado echar abajo la labor del sexteto escapado, ahora tras la bajada de la Rimbe, con las carreteras anchas, y ha podido imponer otro golpe de pedal, y estamos viendo que el pelotón intenta controlar y echar abajo esa gran escapada organizada por este sexteto de valientes que desde Orozco ya ha intentado
animar esta segunda etapa de la Aiarako Bira en su 35ª edición. Eta kamarek erakusten digute hemen, mendilerroa bere edertasunean, hor ikusten dugu gino guztiz elurturik eta laister batean Aiarako parajirik ederrenak ikusiko ditugu. Burgarako bidean, Markijanako ez bidetik, Burgarako bidean dekogu seikotea, eta laister batean ikusiko dugu Aiarako mendilerroa, Gogoratu hemen gaudela Euskal Herriko mendebalde basatian, Aiarako Biran 35. edizioan, eta gaurko bigarren etapa honetan, Orozkoko udalak eta Aiarako udalak antolaturiko etapa eder honetan, noski abesten, Aiarako txirrindularitza elkarteak eta Arako federazioak egiten duen antolaketa ederra hau, 35 urtez hemen bultzatzen gazte mailako txirrindulari, arrobia, ez? Iberiar Penintzulatik datozen 200 txirrindulari, 200 kadete, eta placer utza, Hemen kanpotik datozenak, guraso, famili eta zale urte zute errepikatzen dutenak, plazerrez datoz Aiarara, jakinda zelako antolaketa dagoen, eta beste behin eskerrak emotea, Aiarako udalei bultzatzen dutelako gazten mailako Iberiar Penintzulako birarik entzutetzuena badalana hemen arrobiarekin egin beharrekoa, eta bada aukera ederra Aiarako bazterrak ezagutarazteko. Txirrindulari bezala, hainbat sekretu gordetzen dituelako Aiarako baiarak, txirrindulariaz gozatzeko, mantxo zaleontzako. Hemen zaleek gozatzen dugu, zaleok gozatzen dugu bide bazterretan, baina hemen kadeteek bestelako erritmoa daukate. I'll never be this young, I'll never be this young again. Don't wanna waste life, I'll never be. Gura aprobetxatuko dugu tartetxo hau gogoratzeko zelako talde parte hartzaileak ditugun, Iberiar Penintzulatik etorritakoak, askok eta askok urte zute errepikatzen dutenak, eta azok eta askok garrantzitsuak direlako urteen poderioz bultzatu izan dutelako, gaztetxoen talentoa, hainbat txapeldun gero profesional mailetara iritzitakoak hemengo taldeetako partaideak izan ditugulako. Beraz, esan bezala, Arabatik dekogula Arabarra kirol taldea, Bizkaitik Bake Team, beste historiko bat, Bolintxo Kindegia Lana Gipuzkoatik, Café Dromedario Flotamet Bizkaitik, Caja Rural Salamanca EKT desde Salamanca, Camargo Cantabriatik, Corbatas Pindal de Cantabria, Ecotiza Clínica Dental Jiménez Olite desde Zaragoza, Emico Yerbi Benvibre desde León, desde Zornotza F2 Informática, Arabako beste taldea garrantzitsu bat, Ford Garaje Moderno, Aranaco siempre empujando el talento de los ciclistas alaveses desde las escuelas. Gastronomía Vasca, Liftra Rosmil, desde Vizcaya, Gran Canaria Bike Team, este gran equipo canario que todos los años anima a la Aiarako Bira. Grau Pascual Xaxun desde Alicante, H&D Pintura Ciudad de Salamanca, desde Salamanca, Icarauto Torrelavega desde Cantabria, Icascola Teixe AEL desde Valencia, Impotusa desde Zaragoza, Invitec Iturribero desde Araba, Logos Fernor Team desde Cantabria, otros históricos también desde Vizcaya como son Loyu Gela Pedagógico y Loyu Mat Punta Galea, Noski Aiarako taldea, Lujando Gancedo, Lujando Ópticos eta Gancedoko gazteen taldea, Maguisa Guijuelo desde Salamanca, Multihogar Cantabria, desde Valladolid, Norimber Impalac, desde Asturias, Quesos La Peral, y
Samuel Sánchez, MMR Cycling Academy. Tenerife Big Class desde Tenerife. Triporter EC Magro desde Madrid. UC Coslada Motorjam desde Madrid también. UC Fuenlabrada Cadetes desde Madrid. Y desde Ciudad Real, Víctor Astasio Makibi, PC Box. Y este año, como novedad, también la selección turca animando esta segunda etapa que ya se dirige hacia Maroño, Seikote eder honetan, bi parte hartzaile, bi txirrindulari sartu dute, Turkiarrek. Eta hor diraute, pixka bat lezamatik aurrera egin duten Seikote honek, nahi du ailegatu eta tropelaren lanak, bertan bera, tropelaren agintea bertan bera, ezer ezean utzi. Eta bertan dekogu Aiarako mendilerroaren ikuspegi ederra, elurturik astean zehar botatako elur malutek apaindu digu gure mendiek, apaindu dizkigu mendilerroko mendiek. Ikusten dugu Ungino eta Iturrigorri txuri-txuriak eta laizter batean ikusiko dugu Maroñoko urtegia. Hemen Izoriatik iez egin da Aiaran murgildurik, Aiarako bira honetan, eskerrak emotea, irtera babestu duen Orozkoko udalari eta helmuga antolatuta babesten duen Aiarako udalari. Madaria. Won't you come up here to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you, I wanna share this view with Bueno, a ver, bolintxo kindekiko aitatxoren bat baldin badago, tenemos aquí un montón de chaquetas del bolincho, si queréis pasar por meta para hacer el reparto. Bueno, giro ederra hemen Madariako helmugan eta laizter batean izango dugu iez egindako Seikote hau, bigarren etapa honetan, 35. edizioan, Aiarako biran, zelako etapa ederra Orozkotik iez eginda, tropela bertan antolatu da lehenengo iesaldia eta Lezamara bidekoko sprint horretarako dagoeneko antolaturik geneukan Seikote bat. Eta Seikotearen lanak lehertzeko gogoz, dagoeneko lehenengo saiakerak Maroñotik gora. Beste behin ere ikusgarri Aiarako bira, Aiarako biran, 35. edizio honetan. Bueno, y aquí se ve un poco del ambientillo, de la meta de Madaria. Un saludo para todos los que os estáis siguiendo por streaming y bueno, recordaros que son 6 etapas en esta 35ª edición de la Aiarako bira. Arrancó ayer en Laudio, que hoy en su segunda etapa viene desde Orozco y acaba en Madaria, en pleno corazón de Ayala, a la sombra del Ungino, en la Sierra Nevada y al lado del pantano de Maroño. Bueno, recordaros que tenemos otros 2 fines de semana de gran ciclismo, Os podéis seguir por internet y veniros
a las siguientes etapas. Este año hay espectáculo del bueno una vez más, organizado por Aiarako Txirrindularitza Elkarteak eta Arabako Federazioak. Lagunduta eta arazeikotearen lanak bertan bera utzita, Maroñoko urtegia albo batean utzirik. Hor geratu dira adostutakoak eta dagoeneko nor baino nor bidea egiten, txapeldun bat iez eginda. Ea motorra duen hemen Madariaraino etortzeko eta eta babosgarren edizioko, Aiarako birako edizioko bigarren etapa honetan azkenengo kilometroetan murgildurik Oroskotik irtetzen zen 48 kilometroko bigarren etapa hau eta Lezamatik bidekoko pasoan seikote bat antolatzen zen iez egiteko minutu pasatzoko tartearekin eta seikotearen lanak iraundu Maroñoraino eta bertan nor baino nor bestelako erritmo aldaketa bat antolatu da eta iez eginda datorkigu txapeldun bat Madariarako bidea egiten dagoeneko Maroñoko urtegia utzirik eta Laister batean dekogu hemen, Maroñoko Baselisatik gora erritmo ederrean, bidea eginda, seikotea ezin jarraiturik eta tropelak bide estu hauetatik lanak izango ditu bertan bera usteko txapeldun hau, zelako pedal kolpearekin datorkigu grinatzu jakitun azkenengo bihurguneak, penditzuak direla, baina konbentziturik, gaurkoan etapa zoragarria duelako berarentzat, bigarren etapa hau eta txapeldunen antzera mai gainean kolpe joko du, esaten zelako pedal kolpea prestatu den txapeldunanek. I wanna share this view. I wanna share this view with you. Bueno, bide bazterrak horniturik ditugu, zaleak prestu txalotzeko eta bultzatzeko kadeten mailako etorkizuneko gure txapeldunak, Iberiar Penintzulatik etorritako 200 txapeldunak, eta beste behin ere eskerrak emotea, Aiarako Txirrindularitza Elkarteak, Arabako Federazioak eta Baiarako udalek egiten duten lana urtez urte 35. Antolatzeko Aiarako bira hau. Gaurko bigarren etapa honetan, esan bezala, Oroskoko udalak antolaturiko irteera eta Aiarako udalak antolaturiko amaiera zoragarria hau, Aiarako bihotzean, Madarian, hemen Unginoren magaletan. Dagoeneko urduritasuna somatzen da hemen amaieran.
Eta bertan dekogu atzekaldean Aiarako mendilerroa elurturik eta txapelduna pedalkozpe izugarrian zalegoen txalopean eta hemen madari pasaturik bertan dekogu beraz prestatu txalotzeko ies egindako hau zelako etapa ikusgarria, bigarren etapa hau 35. Aiarako bira honetan eta txapeldunen antzera bakarrik helduko dena. Bueno, zelako maia, txaloak berarentzako aurten be, buah, zorionak motel. Eta Dario. Bueno, txaloak hemen irukotea bateginik eta tropelak, ies eginda guztiz hautzirik, zorionak mutikoak, zelako maia luze eginda nor baino nor. Una vez más espectacular el nivel de esta segunda etapa de la 35ª Aiarako bira. Zorionak, chicos, un nivel espectacular, un año más. Aquí está todo el talento de la categoría cadete. Pulsaciones a 1000. Sabor a sangre, hay mucho talento aquí. Segunda etapa de la Aiarako bira, partía desde Orozco. Y ha hecho, ha organizado un recorrido de aficionado cicloturista por Aiara, de este a oeste, una de las carreteras más bonitas y uno de los circuitos bonitos que esconde Ayala para los aficionados, pero claro, a otra velocidad, Esto es la categoría cadete, aquí hay un nivel altísimo y es un placer desde el corazón de Ayala de Madaria dar la bienvenida un año más en esta segunda etapa al talento cadete, en un pelotón impresionante de 200 campeones que componen este año esta serpiente multicolor de la Aiarako bira. Bueno, ederra da gazteen mailako lagunartea ikustea, zelako giro ederra tropelean, eta orain bihotz taupadak lasaitzen. Eta bertan amaiturik dekogu Aiarako biraren bigarren etapa hau izugarria izan dena, gogoratu Orozkotik antolatu dela ies bat, bertan 6 kote bat geneukala, eta bidekotik aurrera minutu eta 10 segunduko tartetxoa antolatu badu, Maroñora heltzerakoan bertan bera geratu da tropelaren lanak, eta nor baino nor, sprint batean erabakidea bigarren etapa hau, eta estuan izan ditugu hemen hirukote bat, eta gero tropela segituan, tropela antolatu da bidezidorretatik kontrolatzeko eskapadaren lanak, eta beste behin ere ikusgarria hemen Madarian Unginoren magaletan antolatu den bigarren etapa hau 35. Aiarako bira honetan.
young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. When I'm too worn out. So I'm never coming down. Never coming down. Never coming down again. I was born to be this high. Born to be this high. Born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. We're never coming down, never coming down, never coming down again. We were born to be this. Beno, eta lehenengo emaitzak ditugu hemen, bigarren etapa honetan, 35. edizioan, Orozkotik Madariaraino, esan bezala, 514 izan da irabazlea, Marcos Ombría, bigarrena David Jimeno, 579, manteniendo el liderato con segundo, y el tercero, el 533, Franco Echevarría, del Coslada. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna waste life. I'll never be this dumb. I'll never be this dumb again. We're all idiots, idiots, everyone. We're all idiots, idiots, everyone. But we sure know how to have some fun. Oh. Esan bezala hirukotea gaurkoan irabazle Madariako helmuga aldapetsu honetan, lehenengo postuan 514 zenbakiduna, bigarren postuan 529 zenbakiduna, eta hirugarrena 533 zenbakiduna. Como decimos, los tres primeros clasificados en esta segunda etapa de la Yarako Vira, desde Orozco hasta Madaria, 514 Marcos Ombría, 579 Darío Pardo y 533 Franco Echevar. Por tanto, la clasificación general, Darío Jimeno Pardo mantiene su liderato después de el gran sprint de ayer, en el sprint de Aldapeta, y la segunda el segundo puesto logrado aquí en Madaria. Won't you come up here to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. Lazerrutza ikustea 200 txapeldun hauek kadete mailetakoak orain bihotz zaupada klasaitzen eta euren artean hitz egiten. Gaurko bigarren etapa hau erritmo ederrean jorratu dutena, Bizkaitik Arabarako bidea eginik, ekialde mendebaldera antolaturiko zirkuito eder honetan, Itzina eta Gorbeiako magaletatik, Gorobel mendilerrorainoko magaletara, hemen Unginoren magaletan, Madarian, Aiarako bihotzean, eta tropelaren lana ederra, zuge koloretzu Aiarako errepide zigizagatzuetatik, eta beste behin ere luze eginda, erritmo bizian,
seikote bat iez eginda, bidekoko esprinetik aurrerantza, minutu eta pikoko tartetxoa eginda, baina arara dana batera Maroñon bukatu dira eta iez eginda, sprint betean, luze eginda, etorri zaigu tropela, eta beste behin ere, atzo moduen, Dario Jimeno Pardo Gran Canariatik lortu izan du lidergoa mantentzea, gaurkoan bigarren posizioan sarturik. Recordar las posiciones de llegada en esta espectacular llegada de Madaria en el corazón de Ayara, a la sombra del Unguino. Primera posición para un campeón del Ecotisa, el 514, Marcos Umbría, con 1 hora 15 minutos 36 segundos. Es lo que ha necesitado para cerrar una excelente participación en esta segunda etapa de la Ayara Covira, que partía desde Orozco a la sombra de Itina, del macizo de Gorbea, y que se ha desarrollado de este a oeste, terminando en Madaria. A sombra de la Sierra, del Unguino, del Tologorri. Segundo clasificado, con 1 hora 15 minutos 45 segundos, Darío Jimeno Pardo, del Gran Canaria, que demuestra una vez más que ha conseguido un golpe de pedal excelente. Venía con dudas, le escuchábamos ayer, que había estado enfermo la anterior semana, pero se ha recuperado perfectamente. Por favor, recordar que tenéis que entregar los chips en la furgoneta que está a la derecha de la línea de meta. Gracias por ayudarnos a entregar los chips. Placer ver a este pelotón de 200 campeones venidos de distintas partes de la península ibérica, y este año, como participación especial,
para comentar, ¿no? Cómo ha ido la etapa. Gran ambiente aquí en la meta de Madaria. Con la influencia del Unguino y de la Sierra de Ayala. Borobel nos mira y ve todo el talento ciclista que monta la Yara Covira en su 35ª edición. Agradecer una vez más a la Yara Cocherundereitza Alcartea y a los ayuntamientos de los valles, en este caso el Ayuntamiento de Orozco y el Ayuntamiento de Ayala, que se han encargado de organizar salida y meta en esta gran etapa de 48 kilómetros que ha terminado con la victoria del del dorsal 514 del Ecotisa, seguido del 579 del Gran Canaria y del 533 del Coslada.
Bueno, esan bezala Aiarako biraren bigarren etapa honetan Orozkotik Madariarako ibilbidea izan duena, 58 kilometro eta 1 metro, 35. edizioan, izugarrizko zirkuito honetan eskerrak emotea parte hartzen egon zareten hori, bide gurutzeak antolatzen, motoenlazeekin, antolaketa guztia, Aiarako txirrindularitza elkarteak bultzatzen duen antolaketa, 35. edizio horretan, eta, bueno, pixka bat helburua dena, kadete mailako talentoa, ez? Dagoen etorkizuneko txapeldun hoiei bidea emoteko, eta noski, Aiarako bertuteak erakusteko beste aukera bat, Aiarako parajeak deskubritzeko beste aukera bat, eta beste behin ere, hemen ikuste ditugu saleak, familiak, aita ama, izeko sabak, datozenak bultzatzen, Iberiar Penintzulatik taldeak. Beraz, ongietorriak guztioi Aiarara, Euskal Herriko mendebalde basatia, eta zelako errepide ederrak ditugu, txirrindulaz gozatzeko, Preparando un poco el podium para la entrega de premios de esta segunda etapa de la 35ª edición de la Aiarako Bira. Seguida lo veis a los que lo seguís por streaming y bueno, animaros también en las siguientes etapas, en los 2 próximos fines de semana, en las que se va a dirimir, pues, quién va a ser, qué equipo va a ser el dominante, quién va a ser el que gane esta 35ª edición de la Aiarako Bira. Este año 200 corredores en un pelotón espectacular que cuenta con la curiosidad de tener la participación de una selección turca y grandes equipos de la península ibérica ya conocidos. Un emocionante final en esta segunda etapa que partía de Orozco en carreteras muy conocidas por cicloturistas. Desde el macizo de Ichina, desde Orozco, por Berganza, Lezama, Amurrio, Marquijana, entrando en lo que es Ayala y terminando rodeando el pantano de Maroño en Madaria, aquí a la sombra del Unguino, en la Sierra de Gorobel. Bueno, aquí estamos en la meta de Madaria y tenemos a Mateo de Lecotisa, flamante campeón de esta segunda etapa, y vamos a preguntarle qué sensaciones ha tenido en la etapa, porque les hemos visto en el sexteto muy bien organizados. Cuéntanos, Mateo, ¿qué tal ha ido esta etapa? Bueno, ha ido muy bien, una etapa rápida desde el principio. El objetivo era recuperar el tiempo que perdimos ayer porque nos hemos involucrado en una montonera. Y bueno, he visto en los pasos de montaña que era el más fuerte, he llegado abajo y he dicho una crono hasta arriba. Les has probado en Videco, ¿no? Yo creo que había unos terrenos para probar. Habéis estado organizado muy bien hasta Maroño en un sexteto. Y Maroño has dicho que me siga el que pueda. Sí, he dicho que me siga el que pueda y bueno, hemos probado suerte y ha salido bien. Hay veces que sale bien, otras que no, y tenía que salir bien. Ha sido un placer verte subir, has entrado a lo campeón, has conseguido 9 segundos y bueno, felicitarte por esta victoria a todo el equipo de Cotisa, una gran labor, mucho ánimo en esta 35ª edición de la Aiarako Bira. Bueno, muchas gracias, también hay que agradecer al equipo, que sin ellos nada de esto sería posible y bueno, ya está. Muy bien, a disfrutar, un fuerte aplauso para él. Felicidades, campeón. Forsaken town. I lost the scenery, my mind's machinery. Seems like Hollywood is starting to catch fire.
on falling. We're as lonely as you are. We know just what it feels like. We're counting dollars. We're as lonely as you are. We know just where you come from. We keep on falling. We're as lonely as you are. We know just what it feels like. We're counting dollars. We're as lonely as you are. We're as lonely as you are. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or... Bueno, vamos a repartir los premios. Mercedes, Aloa, Ramos. Bueno, Pruden ikusten dut ja, Aiarako alkatea, venga, etorri honantza, zariak banatuko ditugula. Hollywood is starting to catch fire under a starlit sky. I see you. We're counting dollars. We're as lonely as you are. We're as lonely as you are. We're as lonely as you are. I'm feeling clearer, the moments are realer. A weight off my shoulder, let me touch the sky. I'm seeing in color, I'm living in wonder. I'm right here now. I'm gonna dance in the light. I'm gonna shout out for joy. I'm gonna live out this life like I never have before. I'm gonna take every breath as if I had no more. I'm gonna sing every song, yeah. I'm gonna open up my heart and I'm gonna dance in the light, yeah. Bueno, deituko dugu zonon orain podiora Mercedes, lagunduko gutenak banatzen sariak, izango dugu Iñaki Sasi, Aiarako txirrindularitzaren elkarteko lehendakaria, Joseba Padura, bai etorriko dena hemen Madareko Junta Administratibokoa, eta Pruden Otegi, Aiarako alkatea, eta Aloa Ramos Zabaia, bai Orozkoko zinegotzea. I'm gonna dance in the light. I'm gonna shout out for joy. I'm gonna live out this life like I never have before. I'm gonna take every breath as if I had no more. I'm gonna sing every song, yeah. I'm gonna open up my heart and I'm gonna dance in the light, yeah. I'm gonna dance in the light. I'm gonna dance in the light, yeah. I'm gonna dance in the light. I feel love, it's in the breeze. On every smile that I see, I close my eyes and hear your melody. It's inside me. It's inside me. I'm gonna dance in the light. I'm gonna shout out for joy. I'm gonna live out this life like I never have before. I'm gonna take every breath as if I had no more. I'm gonna sing every song, yeah. I'm gonna open up my heart and I'm gonna dance in the light. Bueno, así gara sariak banatzen, vamos a proceder a la entrega de premios y tenemos a Joseba Padura que nos va a ayudar a entregar el tercer clasificado. A ver, Joseba, por favor, acércate. Es que ricasco.
Bueno, Joseba, sube arriba, por favor. Vamos a llamar al tercer clasificado de hoy. Dorsal 533, por favor, desde Coslada, dorsal 533. Bueno, Chalo Berovat, este joven ciclista de Coslada, tercer clasificado en una etapa dura. Hay afición, hay afición. Fuerte el aplauso de Seba Badura, eskerrik asko por la entrega del tercer clasificado al número 533. A continuación, Mercedes Saloa Ramos, etorriko zaigu, Orozkoko zinegotzia entregatzen bigarren zailkatua dena, eta gero ikusiko duguna liderra dekogula, dorsal 579 del Gran Canaria. Por favor, 579, que se acerque. Tiene mucho que recoger hoy, ¿eh? Venga, Darío Jimeno, por favor, 579, fuerte el aplauso. Qué gran golpe de pedal está demostrando. Menos mal que estaba enfermo la semana pasada, madre mía. Un gran aplauso. Eskerrik asko Saloa, eskainagatik bigarren saria berandako Orozkoko udalak laguntzen beste behin Aiarako biraren bigarren etapa honetan, esker mila. Bueno, y seguido, Mercedes, Aiarako alkatea Pruden Otegi, Mercedes etorri emoten lehenengoko saria. Txaloak Prudentzat bebai, beste behin ere Aiarako udalak laguntzen Aiarako biran, kadete mailako txapelketa ederrau bultzatzen 35. edizioan, eta gaurkoan irabazle Ecotiza Fuenlabradatik 514, Mateo Marcos Sombría, hemos podido hablar con él, fuerte el aplauso para él. Qué gran victoria hoy, demostrando que tenía una condición física excelente. Este sol primaveral de Ayala. Vale. Muchas gracias, ese podio hoy. Eskerrik asko por darnos un espectáculo en esta segunda etapa, acompañados de Pruden Otegi, Aiarako alkatea, en esta 35ª edición de la Aiarako Bira. Bueno, orain etorriko zaigu Iñaki Isasi Aiarako txirrendularitza alkartearen lehendakaria, eta berak emango digu talderik onena. Bueno, Iñaki sabe de su andadura profesional lo que es formar un buen equipo, ¿no? Y esos miembros del equipo que hacen que gane etapas. Y aquí hoy en Madaria el equipo campeón es el Ecotiza Jiménez Olite. Verás, un fuerte aplauso para este equipo que ha sabido organizarse en una etapa compleja, con un nivel alto desde Orozco, carreteras de ciclista y medias de profesionales, Qué nivelón, un fuerte aplauso para esta formación. Venga, venga, equipo. 35ª edición de la Aiarako Bira, segunda edición. Y acompañados de Iñaki Isasi. Y cómo no, venga ese Cotiza ahí. Fuerte el aplauso otra vez para ellos. Bueno, Arabako txapelduna lehenengo Arabarra izango dugu gaurkoan. Bueno, Iñaki Isasik banatuko du gaurkoko lehenengo Arabarra. Beraz, 150 margarrena. Michelena Correz. Bueno, un conocido de la Aiarako Bira. Fuerte aplauso para el primer alavés, Orionak Mutiko. Beste urtebetez lan ederra egiten Aiarako Biran.
Bueno, beste behin, Saloa Ramos mesedez igo, eskenatokira eta banatuko dugu kadeten lehenengo urtekoa ze garrantzitsua den, etorkizuneko talentoa kadeten lehenengo urtea ze zaila den, laugarren zenbakiarekin, Diego Martínez. Fuerte el aplauso para él. Primer año de cadetes. Y adaptándose a lo campeón, aquí con el maillot, muy bien. Bueno, aquí la A es de Alex, así que vamos a llamarle por su nombre. Alex Diego Martínez con el número 4. Flamante representante de los cadetes de primer año. Muy bien, campeón. Bueno, Joseba Padura, mesedez igo, vamos a entregar los sprints intermedios con el número 44, Marc Miraleo. Fuerte el aplauso para Marc. Ayer ya nos decía que tenía gran golpe de pedal para los sprints, venía preparado. Y en la etapa del audio, si ya demostró tener punta de velocidad y estar atento en esta etapa, pues sigue aquí a lo campeón, Felicidades, Marc. Es el campeón del sprint intermedio, hay que sacar la foto rápido, es muy rápido. Bueno, Iñaki Sasik, gaurkoan, Iñaki izango duzu izugarrizko lana, gaurkoan mendia bebai banatuko duzu. Bostunda malaugarrenarekin, beste ben, Mateo Marcos Sombría de Lecotisa. Sí. Hoy hay que darle un carro, para llevar todo lo que ha ganado. Se ha ganado las alubias, Venga, un fuerte aplauso para Mateo. Bueno, Pruden mesedez, Aiarako alkateak, venga, txaloak benarentzako, Aiarako bihotzean gaudela, eta berak bananduko du, liderraren maiota, eta esan bezala, 579 garren zenbakiarekin, Darío Jimeno Pardo, flamante líder en esta segunda etapa, mantiene el liderato y el golpe del pedal increíble del Gran Canaria. Está acostumbrado al amarillo, Excelente participación en esta segunda etapa, segundo puesto. Bueno, todos los flamantes portadores de los maillots en esta segunda etapa, por favor, subid al podio. Vamos a hacer una foto de equipo con los maillots. Por favor, Darío, maillot de la montaña. Bueno, y esto es el nivelón de la 35ª etapa de la edición de la Yaraco Villa en su segunda etapa en Madaria. Todos los maillots, fuerte el aplauso para estos campeones. Pelotón integrado por 200 corredores. A ver, el campeón de etapa y el equipo, por favor, vamos a hacer la foto de grupo. Venga, chicos, que lo vais a petar en redes hoy. Venga, va.
bigarren etapa honetan, 35. edizioan. Un placer ver el talento cadete aquí en el Unguino. Bueno, muchas gracias por haber... Agradecer una vez más a todos los organizadores, al Ayuntamiento de Orozco, al Ayuntamiento de Ayala, Aiarako txirrindularitza elkarteak, Arabako Federazioak eta urtez urte bultzatzen zaudeten hori Aiarako bira. Un placer, tener un buen viaje y nos vemos el próximo fin de semana. You know I'm not getting over you. Baby, you know I'm not getting over you. Hey, I'm starring in this drama. Bueno, despedirnos agradeciendo a la Junta Administrativa de Madaria, que una vez más ha puesto el pueblo y